Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatu behar izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz, oi jainko, liburu santuekiko maitasun gozoa eta bizia eman zenion Jeronimo presbitero santuari. Egizu zure herriak izan dezala gero eta gehiago zure hitza janari, eta auki dezala hitz horretan biziaren iturria. Zure sena Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta bere bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Deuteronomio liburutik, Moises horrela mintzatu zitzaion Israelariari. Jaunak Nemiren leinua bereizi zuen eta eginkizun hauek ezarri zizkion. Jaunaren ditu kutxa eramatea, jaunaren aurrean liturgi zerbitzua betetzea eta beraren izenean herria bedinkatzea. Eta hala egiten dute gaur egun ere. Horregatik, lebitarek ez dute ondare zatirik gainerako Israeldarrek bezala. Jauna bai dute beren ondare, jaunak zure jainkoak hitzeman dien bezala. Jaunak esana, eskerrak zure jauna. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Egunero zaitut bereikatuko, zure izena menderen mendetut goretxiko. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Haudi da jauna guztiz goresgarri, haren handitasuna ez daiteke igarri. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik, aintza zure jauna. Aldi hartan, Jesusek esan ziren ikaslei, nire ondoren etorren helduenak uko egin bezaio bere buruari, har beza bere burutzea eta jarrai biezat. Izan ere bere bizia gorde nahi duenak galdu egingo du. Bere bizia ligati galtzen duenak ordea eskuratu egingo du. Zertarako du gizakiak mundu guzti irabaztea bere bizia galtzen badu. Eta zer eman dezake gizakiak bizia berriro eskuratzeko. Izan ere gizonaren semea bere irain aintzaz beterik etorriko da aingeruekin, eta orduan bakoitzari bere jokabidearen arabera ordainduko dio. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan Elizak San Jeronimo ospatzen du. Lehenengo mendeetako santuetako bat. Hain zuzen ere, garaietako Neapolisen, Nablus, gaur egun Nablus, Palestinan dagoen Nablusen jaioa. Eta bere, esan genezake, meriturik handiena izan duzan liburu santu eta aztertu eta itzultzea. Pentsatu behar dugu, Biblia, ituru zaharra gehiena hebreoz idatzia dagoela, eta beste parte bat ere griegoz, eta itun berria ia osorik griegoz dagoela. Errameoz zenbait esaldi eta gertzen dira, baina gure egin zaizkigun jatorrizkoenak bintzat griegoz daude denak. Eta garai hartan, griegoak idarandia zeukan, batez ere Erromatar Inperioko ekialdean, baina mendebaldean latina zen. Eta pixkoak Jeronimoren lan printzipala hoxe izan duzen. Biblia osoa itzultzea. Pentsatu behar dugu, gaur egun dauzkagu ordenadorek, dauzkagu beste baliabide, gauza horiek errazteko. Eta hala ere, Biblia osoa itzultzea izugarrizko lana izango litzateke edonorentzako. Akaso, igo baginu, inteligentzia artifizialaren bidez, horako bat isiltzen ez, baina
orrialde bideo oso entzultzea gaur egun ere izugarrizko lana izango litzateke dauden adelantu eta baliabide guztiekin. Eta garai hartan zer esanik ez, zer nolako lana hartu zuen San Jeronimok uedana latinez jartzeko. Berak egindako itzulpenari Vulgata deitzen zaio eta gero historian zehar garrantzi izugarrioki izan du. Eta Eliza Katoliko latinoak batez ere hoxe erabili izan du bere historia gehienean. Gaur egun ere badaude beste itzulpenak osoak ere baina pentsatu behar dugu Vulgatak mende askotan izugarrizko zerbitzua burutu izan duela. Horregatik, bere lan horrek halako frutu handia eman duela esan genezake. San Jeronimok burutako lan hori eta ez zen bakarra bere lan izan, beste liburu asko idatzi zituen, idatzi asko, oso gizona usteo izan zen, penitentea, baita esaten genio txarrekoa zela, eta sasatzen zela, baina betire batez ere inorez perfektua, eta batez ere erreparatzen diogu bere lan guzti horri. Fedearen alde, Jainkoaren hitzaren alde egindako lan guzti hori. Eta gaurkoan eskatzen diogu, berak Jainkoaren hitza ezagutu eta maitatu zuen bezala, guk ere hala egin dezagun. Egizu jauna, Jeronimo santua ere dugula, zure hitza hausnartu ondoren gero eta gogo biziagoz presta gaitezela, zuri opari salbagarri eskaintzeko Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jauna dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nonai eta beti duk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko ahal guzti duen betietiko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Oza ematen diozu zure elizari, Jeronimo santuaren jaia ospatzean, indar berria haren bizitzaren jokabideaz, argia eta irakaspena haren hitzez, baita laguntza ere haren otoitzez, horregatik, aingelu eta santu guziekin batean, beti eta beti abesten dizugu goratzarria. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zerurrak beterik dauzka zure bizdirak. Osana zeru goienetan, bere inkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egintzazua da santu ogiarro hauek zure espiritua isuriz Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiokotatik, hau ere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afamotuan kaniz harturik berriz eta eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiokotatik, hau ere odolaren kaniz data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere hori egarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta biztu zerala jauna, zu berriz etorri arte hau dugu garriona. Horregatik jauna, zure semearen erilotza eta biztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaniza eskaintzen dizkizugu
zuri eskarrak emanez, aldarean zure sarguitzari onartu dituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazun itasun osora, Leon, gure ita santu eta gotzaiarekin, elizgizon guztiekin batean, eta elizgizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna pizteko itxarotenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak. Arritza zuzun aurpegiaren argitan. Errokizak izkigu horren guk guztiok betiko bizia itxe dezagun Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure ariskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zentzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jainkoiko albuztidun horri Espiritu Santuarekin batean osko eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure arreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaikuzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorgunei barkatzen diegu ezkero, eta ez guten taldean eman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik eman duzu pakea gure egunotan, zure errokileri eskar pekatutik garbi bizi daitezen, eta estuatiketan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure jauna gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zure dezuerrenetzat, zure erospetegiara orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei pakea guztien dizuet, nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala, emaio zure elizari pakea, eman batasun garre bizi bezera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Jangoikoaren bildotxa zuk entzen dezu munduko pekatua erroki jauna. Jangoikoaren bildotxa zuk entzen dezu munduko pekatua erroki jauna. Jangoikoaren bildotxa zuk entzen dezu munduko pekatua emaio duzu batean. Hona hemen jangoikoaren bildotxa munduko pekatuak entzen duenan zoriontsuak jaunaren bila deituak. Jaunari ez naiz dio zure etxean sartzeko esan zizut bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoioz. San Jeronimo egunean hartu dugu janari santuak piztu dezala jauna zure fededunen bihotza. Irakaspen santuei arreta eskainiz, zer egin durar dezaten, eta aurre eginez betiko bizia eskuratu. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta zure espirituaren berika zaintzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari.